Alkizako frontoiaren egoera txerra ikusita, bertako udalak konpontzea erabaki du, eta abendurako barrutik eta kanpotik eraberritua egotea espero da. Jon Umerez alkateak teilatu eta paretak berritu behar zirela adierazi zuen. Honetaz gain ere, margoketa lanak egingo dituzte. Ubideak ere txukuntzeko asmoa dute. Frontoia kalde bat irekia duenez, euria sartu egiten zen, eta hori ekiditeko goitik berainoko beira jarriko dute. Kolore urdina aukeratu dute frontoia margotzeko, azken aldi honetan modan baitago. Barruko serlekuak oraingoz ez dituzte aldatuko, hori aurrerago egingo den berrikuntza izango baita.